badator. Hortxe. Ikusten du hor. Hortxe, Marijaia badator. Gauko protagonista zelantzabarik. Hori da. Bai, baina musika honekin, Egoak ebaki benetan, banizkio. ze tristea den, alako... Bai. Bajoia hundiara, ez da azken egunerako edo zer. Bai, badauka, hombre. Dena kriston pozgarria izango baliz eta azken minuturaino jai, ez genuke amaitu nahiko, ez? Orduan, horako puntu tristea ondo da, jendea txera bialtzeko. Bueno, haindik desmontatu behar da, Hori ba. Guretzat jaia ez da honekin amaitzen. Oraindik onena daukazue. Orain gaueko 12etan hasten gara desmontatzen eta gau guztian egongo da hor dozenaka pertsona izkutuko lan hori egiten eta arenala eta ingurua lehen libratzen. Gaur aitortuko entzuti, lehenengo aldiz, Marijaiarekin argazkia atera dudala, Bai, proba bi aldu dizut. Bai, ni daukat. Gaur esan dugulako, txistulariak entzun eta gero, esan dut, ez, gure herriko simboloekin argazki betatara bidot. Da Marijaiaren atzetik jun gara, Marijaiarekin atara du, niri neuri Marijai asko gustatzen zaidalako. Bestak beste, 78 urtin bai, sortutakuen. Eta batez be gustatzen zait, bat, emakume izatie, eta bi, emakume oso normala izatie, eta hiru guztiak identifikatzen garan emakume bat izatie, ezta? Eta beti jaireko, eta beti prest eta oso kalekoa, oso urbilekoa, eta oso alaia, hori da, Marijaia du. Marijaia zema maitezu? Pila bat, Marijaia meritu osoz bihurtu da jaien simbolo, nik uste dute hori simbolo hurbila dela, oso, bai. Eta jendea hori asko identifikatzea, inoiz kritikaren bat izan du, eta baina nire ustez jende gehienarentzat da horako gauza kutxuna, ez? Badauka etxeko puntu hori. Bai, etxeko puntu hori dauka. Eta orduan erreza da identifikatzea. Marijaian altzuen gustora egoten da. Hori da. Eta kantuarekin zenbat irabazi dagoen be, bai? Badator Marijaia hitz egin genuen, besteak beste Ales egon zen hemen Alesardi, 97. kantiek, Epa Junkerana, zenbat irabazi dago? Ze martxa jartzen duen kantak be, bai? Bai, bueno, nik uste dut sortu zutenean ez zuten imaginatu zenbat aldiz entzungo zen, egia zen momentu batzutan niri nekagarri eta izan. Azte nagusian zehar, berrota maraldiz ez gehiago. bai. Txosna batean zaudenean, gutxienez txosna batean egoten baldin bazara ordu bete, dantza egiten da zozeatzen, gutxienez bi aldiz bentza bai, entzuten da. Marijaiari buruzari gara eta hortxe dugu Marijaia zuzenean, 2 minutu zu artifizialen horretikan beste mota batzutako zuak hartuko dituelako orain Marijaiak, eta lehen Isabelek esan digun bezala, Martin, ez da erabat erretzen, ke artean galdu, desagertu egiten da Marijaia. Eta ez dakigun non galtzen den. Eta bueltatuko da, datorren urtean. Bueltatu egiten da gero, bai, ez da? Bai, hala da. Halaxe da? Birpiztu egiten da, Bai, hori da. Birpiztu egiten da, hori da. Baitetik. Hori da. Hau, batipat esaten dugu, Martin, etxean dauden guztiek pozarekin hartu ditzaten irudi hauek, batipat etxeko txikienak, ez da erretzen, desagertu egiten da, ke artean. Zuzeneko irudiak. Kostatzen zaie, benetan agur esatea Marijaiari, Normal. Niri askotan tokatu zait horre hileta kortejuan egotea eta bai ez joan horren azkar eta nolako izaten da, bertan egon da, etxekoeri kontatu, zer egiten da, hor guk hor irudi batzuk ikusiko ditugulako, baina nortzuk biltzen zarie, noiz biltzen zarie zer dutan, eta zer egiten duzu? Bueno, zer egiten dan, asko aldatu da urteetan zehar. Egia esan, Marijaiaren agurrerako, ondino ez dugu topau, olako protokolo edo beti egin izan da zeo zer berri, eta orduan, Marijaiari denetarikoa egin zaio urte hauetan, egia esan, koitadoari denetarikoa pasa zaio, ez? Eta orduan, bueno, jendea bakizu lutos eta negarrez, eta hor, pixka teatrillo hori egiten, azkeneko agurra egiteko. Hori oso divertigarria da, lutos eta. Bai. Eta gero, txosneetan, gelditzen dan garagardo amaitzen, zebakizu gero hor, kupelean gelditzen dana bota egin behar da. Orduan ustu arte, normalean batzuetan musutruk ematen da. Ematen da, bai. Hasi da zua, barkatu, bikote hasi da zua. Zua, lehen aipatu dugunke hortan galdu dadin Marijaia piztu da, eta gainera begiran nondik pizten zaizkion lehenengo sugarrak. Alegia, bere bi besoietatik, aste osoan hotz izaten ditu tente, goraka, oraindik ere hotze dauzka,
Eta hementxe ikusten dugu, zuzeneko irudiak dira, 11 laurden gutxi, gaur beste ilazki zuak beranduago hasiko dira. Hor dago, oraindik, hasieran inguruko zuek izen dielako. Bueno, esan dugu, Deustoko trainera be hortxe egoten dela. Ez dugu entzun, ez da? Pregoilariak berba batzuk? Bai, jardundu. Bai. Zozer esan dute behintzat. Eta hori da, pregoi hori eta gero eman diote, piztu dira sugar horiek, eta jada, zubizuri azpionetan ere jendea dago, argiagatik zetorren jende guztia jada hemen dago, eta ikusten sugarrek ze egiten dioten gure Marijaia maiteari, ari da laitzen orain kolore pixkatekin, asuntue, ezta? Musikari aldatu dute. Ia ba. Bai. Marijaia, agur maitia, Marijaia. Egia esan, ikusteko oso polita da, lekua ederra dalako, lasai dago, egualdiona, eta ez den bezala gaur ja jendi egun pasa egin eta gero, bapurtxuen ekatuta eta hori tristezi puntu horrekin baina ondino gogoz eta indartsu, eta azpimarratzen egon garelako Martin ez dakizelan bizi duzun bertatik, jende asko, jendetsua izan dela 2014ko aste nagusia, jende asko ibili dela. Bai, eta gero eta turistikoagoa da, eta ez bakarrik momentu bateko turismoa, ez? Urtero etortzen da gero eta jende gehiago dago. Hemendik egunen batean pasa txundituta geratu eta hurrengo urteetan jarraitzen etortzen. Bai. Eta, hori oso, niri jaietan gehien gustatzen zaizkidan gauzetakoa da. Da, urtero, kanpotik, lehen, vuelve a casa por Navidad, eta hori publizitate horrena, hemen da, aste nagusirako itzuli. Bai, hemen, nik behintzat, gehiago ikusten dut aste nagusirako gabonetarako baino. Osea, kanpoan dabiltzan lagunak, kanpora lan egiten joan direnak, amodioagatik ez dakit nora joan zirenak, horiek etortzen dira, eta txosnatik pasa, eta txosnak askotan dira olako topagune bat, ez? Ez badakizun horrekin egon edo ez badakazu inolako planik txosnatik pasatzen zara eta hor egongo da, azkenen urtean ikusi ez duzun jende pila bat, elkarri gauza kontatzeko, benga, guazen denok parrandan, eta nire ustez konpartzen alde politenetako bat hori da, ez? Jendea urte batetik urtera elkartzeko, eta ze moz joan zaiz urtea, eta urte asko direnez gainera, askoren bizitza guztia jarraitu duzu, eta... Martin,